Gaueko 11:16 Bayern Munichek 1-2 irabazi dio Real Madridi Santiago Bernabéu futbol zelaian Madrilen jokatutako Txapeldunen Ligako final laurdenetako joaneko norgehiagoka gogora ezagun, biek ala biek liga izan zutela aurrekoan eta batetik, Real Madrilek galdu egin zuela Mallorcaren aurka 2-1, eta Bayerrek berriz Friburgoren aurka 2-3 irabazi zuen. Beraz, bi taldeak dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta Álvaro Arbeloak eta Vincent Kompany entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Real Madrilek Andri Lunin izan da ATP-an, Arnoldek jokatu du eskuinegaletik, Carrerasek ezkerregaletik, Rudiger eta Huijsen izan dira atzealdearen erdialdean, Tchouaménik jokatu du euskarri moduan, barnekaldetik laguntzaile Fede Valverde kapitaina eta Thiago Pitarch zituela, eta goian eskuinaldetik Vinicius Gulerrek jokatu du, ezkerretik Viniciusek, eta puntan Kylian Mbappé izan da. 4-2-3 bateko sistema ezarri du zelaian Kompanyk. Neuer izan da ATP-an kapitaina, ze partida egin duen Alemaniako atezainak, jada 40 urte baditu beteak, baina ikusten da oraindik ere sasoi betean dagoela eta zeresana emango duela Txapeldunen Liga honetan ere. Stanisicek jokatu du eskuinegaletik, Laimerrek ezkerregaletik, Upamecano eta Ta izan dira atzealdearen erdialdean, Kimichek eta Pavlovicek jokatu dute euskarri bikoitzean, Nabri izan da erdipuntan, Olisek jokatu du eskuinetik, ze partida jokatu duen Olisek ere, benetan bikaina, goiti beherakoa, Luis Diaz ezkerretik, eta puntan Harry Kane izan da epailea. Michael Oliver izan da, Jared Gillett izan du laguntzaile barrean, eta ez du zorionez zeresanik eman gaurko norgehiagoka honetan. Norgehiagoka hasieran Bayer estutzen hasi da, eta Real Madrid denboraldi osoan zehar bezala atzealdean bigun ikusi dugu. Egia da, Bayerrek goitik eta oso ongi doazen jokalariak dituela, baina errazegi irabazi dute, korner asko atera dituzte, eta Luninek kornerretan ohikoa den moduan zalantza ugari utzi ditu, baina berehala berreskuratu du jokoa, eta ohiko moduan Álvaro Arbeloaren taldea kontraerasoan jokatzen, saiatu da. Hori izan du arma nagusia gaurkoan Real Madrilek, eta egia da, zenbaitetan Viniciusen eta Fede Valverderen abiaduraren bitartez saiatu direla ezkerralde horretatik min egiten, baina gaurkoan eta denboraldi osoan zehar ere ez dabil bat ere fin Álvaro Carreras, eta gaurkoan ere ez da finibili, atzealdean bigun ikusi dugu, Olisek sekulako deabrukeriak egin dizkio Real Madrileko ezkerregaleko jokalariari, benetan jokalari honek duen gaitasuna apartekoa da, desberdintasunak nabarmen markatu ditu, eta sekulako erakustaldia eman du gaur gauean Santiago Bernabéu futbol zelaian. Eta, hor Real Madrilek sufritu du, eta gero gainera ez du ikusi Real Madrid fresko bat, Kylian Mbappé ere gutxitan agertu da, baina egia da gaurkoan Manuel Neuerrek egin duen partida aipagarria izan dela. Haze partida jokatu duen Alemaniako atezainak beste behin ere urteak daramatza, jada 40 urte beteak ditu, baina oraindik ere erakutsi du gaurkoan erakustaldiak emateko beta baduela, sekulako geldiketak egin ditu, kolore guztietakoak, eta egin batean berak mantendu du bizirik Bayer. Real Madrilek ez aukera garbi asko, baina aurkitu dituenean zuloak ongi aurkitu ditu, Upamekanok eta ez dute askotan atzera garaiz egiterik izan, hala ere partida ona jokatu du Upamekanok, eta esango nuke Viniciusen aurrean fin aritu dela, ia borroka eta duelu guztiak irabazi egin baitizkio Brasilgo jokalariari, baina 41. Minutuan iritsi da partidako lehen gola, Nabrik Luis Diazi eman dio baloia,
sakonean pasea eta hemen Viniciusek erru handia izan du, baloia berak galdu du eta egia esan gaur Bernabeuko zalea ez dut uste oso pozik joango zenik Viniciusekin azken partidetan eta azken hilabete hauetan zenbait kontu tarteko sutsuki defenditu dute Brasilgo jokalaria, baina jada azken hilabete hauetan bere jarrerak jokatzen ere ez da errendimendu oso ona ematen ari eta nik uste bere jarrerak ere nahiko erreta dauzkala Real Madrileko zaleak eta gaurkoan ere gaurko Viniciusen orgeiagokak ere ez du lagundu, oro harrerasoan oso arrisku gutxi sortu du, egin ditu lasterkaldi batzuk, baina eraginkortasun gutxirekin eta gainera lehen goleko baloi hori bera galdu du eta horrek Real Madrilera bat kondenatu du. Izan ere, bigarren zatian hasi eta berehala Álvaro Carreras oso bigun sartu da esan dugu ez duela bat ere norgehiagoka ona egin eta hemen beste adibide bat izan da, Bayerrek orokorrean zelai erdirik aurrera eta oso jokalari indartsuak eta fisikoak dauzka. Eta horren aurrean Real Madrid gaurkoan txiki ikusi dugu, bigun, Bayerrek iaia zelai erdiko baloi guztiak irabazi ditu, oso vertikal jokatu du, area askotan zapaldu du, eta horrek esan nahi du Real Madrid bigun bat ikusi dugula eta Bayer oso bizi bat, eta egia da lehen zatian errenta handixamarrarekin aurretik joateko beta izan dutela, baina hala ere, bigarren zatia hasi eta berehala Olisek area ertzera jarri keini pasea egin eta Ingalaterrako aurrelariak, goleatzaileak, bere txapeldunen ligako 11. gola erdietsi du, haze nola eman dion baloiari, Luninek ez du ezer egiterik ere izan, eta hau bai kolpe gogorra izan da Real Madridentzat, gerora egia da, Arbeloaren taldeak erreakzionatu du, baina benetan aipagarria da Bayerren batetik fisikoa eta bestetik lehiatzeko grina, jokalari oso onak ditu, goi mailakoak, mundu mailan izarrak direnak, baina hala ere talde jokoan eta erasoan batez ere sekulako arriskua sortu dute. Eta aipatu moduan Real Madrid txiki utzi dute, gainera Real Madridek izan ditun kritiko batzuk, Bayerrek gol gehiago sartzeko aukera ere izan du, baina eraginkortasuna falta izan zaio, eta oro har Bernabeuko zalea ez zegoen gustora, badakigu Real Madridentzat zer suposatzen duen txapeldunen ligak, historia osoan zehar Real Madrid da txapeldunen liga gehien irabazi dituen taldea, baina Cityren aurka bezala, Manchester Cityren aurka ez bezala, gaur Bayer hobe bat ikusi dugu, erasoan ikusi da gehiago direla, jokalari hobeak, freskoagoak dituztela denboraldiaren fase honetan, eta egin dituzten aldaketaek ere hori erakusten dute, Real Madridek Bellingham eta Militao atera dituen bitartean, Davis eta Musiala, beste bi jokalari handi eta pentsa hauek ordezko moduan jokatu dutela, hor ikusten da Bayerrek zenolako taldea duen, zenolako jokalariak dituen postu guztietan, eta hortikan aurrera Manuel Neuerren erakustaldia areagotu egin da. Haze geldiketak egin dituen, bat Mbapperi egin diona, gero Viniciusek ere bat atea ia libre zuela utxe egin du, baina oro har partida bikaina jokatu du, aukera Real Madridek izan dituen aukera guztietan oso erne aritu da, eta egia da horrek behar bada ez duela ongi hitz egiten Bayerren atzealdearen inguruan, baina Real Madridek egia da erasoan eta baloia azkar mugitzeko beta izan duela, eta zenbaitetan vertikal aritu dela, baina ez da nahikoa izan hori, partida irabazi edo behintzat berdintzeko, eta hala ere, 74. minutuan, Alexander Arnolden erdiraketa baten ostean, Kylian Mbappek oraingoan bai langaio eta sareetara bidali du baloia, sarera marra behintzat goleko marra igaro du eta epaileak hori baieztatu du, erlojuak dardara egin baitio, eta merezitako gola esan daiteke izan dela Real Madridentzat, ongi jokatzen ari baitzen, baina ikeragarria izan da gero Bayerren erreakzioa, ez dira atzean sartu, ez dira
denbora galtzen hasi, hemen ikusten da zen nolako taldea den, mundu mailan punta-puntakoa den taldea dela Bayern Munich, eta hori hortikan aurrera erakutsi dute, aukera gehiago sortu nahi izan baitituzte, area oso erraz zapaldu dute, oroar, eta azkenerako Real Madridek ere izan ditu beste aukera batzuk, baina zehaztasun falta horrekin esan dugu, ez Mbappe, ez Bellingham, ez ditugu bat ere fin ikusi, Vinicius ere aukeraren bat edo besterekin, baina oso gutxi agertu da, eta Álvaro Arbeloaren taldea une kritiko batean da, demoraldian, kopatik kanpora geratu ziren, Txapeldunen ligan ere kanpoan geratzeko zorian daude, ligan 7 puntura, aste hau benetan gogorra izan da, eta Real Madrideko bulegoetan ziur zurrumurruak eta tirabirak izango direla, eta orain gainera itzuliko partida Alemanian jokatu beharko dute, beraz Real Madrid dela badakigu eta edozein partidetan buelta eman diezaioke markagailuari, baina esan daiteke une honetan Bayern Munichek oso hurbil duela final erdietarako sailkapena, izan ere ikusten da gaur ze partida jokatu duen etxetik kanpo Bernabeun, eta ziur bere publikoaren aurrean are gehiago motibatuko direla, eta Real Madridi are zailago jarriko dizkiotela gauzak. Gogoratu beraz, Real Madridek bat, Bayerrek 2, Santiago Bernabeun.